Hola, buenos días. Kaixo egunon. Bueno, kaixo, egunon guztioi eta ongi etorri hizketaldi saiaren, saio berri honetara. Buenos días a todas y bienvenidas a esta nueva sesión. Egunon denoi, ongi etorri hizketaldien saio honetara. Gaur, zorionez, gure artean dauzkagu. Bertako ekipo guztia daukagu gure artean, azken batean, bihar itxiera ekitaldian We Live in Time emango dugu, eta bertako ekipo guztia daukagu. Eta hemen daukagu bertako zuzendaria, John Crowley, Guido Hilaria, Nick Payne, eta aktore nagusia Andrew Garfield. Eta txalo bero batekin agurtuko ditugu. Bueno, yeah, it's like being in the U. Dirudien hasi batuetan gaudela, oso garrantzitsu zadoken ere burua oraintxe. Normalean, hasten garenean, galdera nahiko ohikoekin hasten gara, proiekturen ingurukoak izan ohi dira, eta zein da film honen oinarria, nola sortu zen, zein da hazia, nola joan da gero prozesu hori, nola joan zarete proiektua gauzatzen. Hello. Kaixo. Hazia, jatorrizko ideia hori izango litzateke, oso interesgarria da. Nik amaierako filma, duela aste batzuk ikusi nuen, eta ezberdina izan zen gogoratzen naiz oraindik nola hasi nintzen idazten 2020an itxialdi momentu hartan. Eta, orduan gaia ikusi nuen, eta idatzen hasi nintzen, bizitzari buruz, gaixotasunei buruz, heriotzari buruz, eta urte batzuk geroago filma ikusi dudanean, ikusten dut azkenean, nire kezka horiek guztiak, momentuko kezkak islatzen dituela. Nik garai hartan, seme-alaba gazteak nituen, eta, guraso izatearen kezka neukan, eta eruditzen zait hor hasi zela, hori izan zen hazia, eta gero joan nintzaion, gidoiarekin, 2022an izan zen, orduan ja testua hortzegoen, niken testua jaso nuen, lehendik ere egin nuen lan berarekin, eta beste proiektu pare bat ere landu izan ditugu elkarrekin. Eta, oso testu apala bidali zen esanez, gidoi bat bidaliko dizut, eta, irakurri nuen, berak esan bezala, eta harrituta geratu nintzen, bere indarragatik eta tristuragatik ere. Hasieran esan nuen, hau gogorra izango da. Baina gero, bertako eszena batera iritsi nintzen, spoilerra egingo dizuet, hor jaiotza dago, eta hor, nik jaiotza momentu horretan barre eta negarraldi berean egin nuen. Izan ere, emozio guztiak bildu zitzaizkidan elkarrekin. Momentu hortan, banekien erabat babestuko nola proiektu hori, eta, 2 urte igaro dira. Ni Andrew naiz. Nik testua jaso nuen, Jonek bidali zidan, izan ere Jonek eta nik egin genuen filmat Boy A, aurrez, orain dela 17 bat urte edo, urteak pasa egiten dira beldurgarria da, ezta. Eta orduan, elkarrekin zerbait egin nahi genuen, ordudanik nire bigarren filma zen, ura, niretzat, uste dut berarentzat ere paretsu zela, eta saiatu ginen, ordudanik, elkarrekin proiektu batzuk egiten, baina ez ziren ondo atera. Eta orduan, niken gidoi hau jaso nuen momentu hartan, atxeden aldi bat hartzen ari nintzen, dena utzi nuen, dena moztu, eta nire, ibilbide pertsonal bat egin nuen, dolu momentu bat izan zen, krisialdi bat izan zen niretzat, eta, oraindik ere, bizitzaren erdiko krisialdi horretan jarraitzen dut, baina ongi dago, ez da, bizitzak horrelakoa da, eta uste dutenak bizitzen ditugula gisa honetako krisialdiak, eta ongi dago, elkartu eta hori agertza. Eta orduan hasi nintzen pentsatzen, bizitza, heriotza, existentzia, atzera begiratzea, aurrera begiratzea, zer esan nahi duen, eta galdetzen nion nire buruari zer
egiten dugun guk planeta honetan, eta nola eman zentzua egiten diogun horri. Orduan irakurri nuen nik gidoia, eta gidoia bera ere bizitza eta heriotzari buruzkoa da, eta nola eman zentzua bizitza horri, ez da, eta iruditu zitzaidan, bueno, badirudi hau dela nire barruan daramadan ibilbide horren islada bat. Eta, bueno, pentsatu nuen behar bada jarraituko nuela, atsedenaldia egiten, filma egiten nuen bitartean, filmak bera ere parte hartu zuelako nire atsedenaldi horretan. Eta nolabaiteko, bueno, atsedenaldi edo esplorazio momentu horretan, beste zati bat izan zen, etzen lana izan bere horretan niretzat iruditzen zaitan gauza, bueno, erraza izan zen, eta egia da, bueno, nik ezagutzen dut, Jon, aspaldian, urteak generamatzen elkarrekin lanean, eta ikusi nuen, bueno, film oso interesgarria izango litzatekela, eta oso zirraragarria eta beldurgarria ere izan zen, eta momentu hortan esan genuen, egin behar dugu, film hau egin behar dugu. Nahi nuke Florence ere hemen balego, izan ere berari asko gustatzen zaio jatea, eta badakit oraintxe triste egongo dela hemen ez dagoelako. Gustatuko litzaioke hemen egotea, momentu honetan filma aurkezten, baina batez ere gastronomiagatik, izango du penarik handiena. Eta prozesua bera ere, oso erraz egin zen modu atseginean, gozoan, behar bada ez errazean, zaila izan zelako, baina egia da atseginean egin zela eta berez joan zen. Etzen zailtasun berezirik izan, denak, zentzu berean gindoa zen, badirudi genuela gida bat. Ez dut filmeko spoilerrik egin nahi, ez delako ikusi oraindik hemen, ez da agertu, baina bertan maitasuna, bizitza eta genero honen barruan, maitasunezko generoaren barruan, iruditzen zait ez dela bat ere momentu edo modu arketipikoan egiten. Izan ere, pertsonak ezagutzen diren momentutik hasita maskulinitateari begira Florencek interpretatzen duen pertsonaia bera ere, edota seme-alaba baten bilaketa hori ere modu zailan egiten den modu horretan, badago puntu oso erreal bat, eta nahi nuke, begiratuko bagenu irudi ezberdinetatik. Nola idatzi zenuen gidoi hori? Zein izan zen zure planteamentua? Bueno, idazketa prozesu guztiak edo asko izan ohi diren bezala, idazketa autobiografiko bat izan zen. Nik esan du dagoeneko, seme-alaba bat geneukan, eta beste bat izan nahi genuen, eta gure inguruko lagunek ere esperientzia hori xebera zuten, eta hor, sarritan gertatzen da, esaten dizkigute istorio tristeak, gertaera larriak ere gertatzen dira, eta hori entzuten dugu eta konturatzen gara, baina era berean, zuk ikusten duzu hau bikaina da, eta hau idatzi egin behar duzu, ze hor istorio asko agertu zirelako, eta, nik neuk ere, bertako pertsonaia horien adintxukoa nintzen, eta bertako momentu hori bildu, jaso egin nahi nuen, eta horrekin ere esperientziak bizi izan zituztenekin ere, hitz egin nuen, eta baita aktoreekin gerora ere, ikusteko ze perspektibaren eta azkenean, idazketa prozesu horretan, irudimena ere erabili nuela, eta, bertako pertsonaiei emanien gidaritza, eta zer esango zidaten horri jarraitu nion. Eta hiru denbora lerro ikusiko dituzu, filmean, bertan espero dut hau spoilerrik ez izatea, eta hor, denbora lerro horietan, hasieran ikusten da bikote horren lehen fase hori, gero egun bat etortzen da, beraien alaba horren jaiotza, eta gero beste hirugarren lerro bat ere badago. Eta horraino iritsi nintzenean, pentsatu nuen, bikain pertsonaia hauei jarraituko diet denboran zehar. Eta horrela, espero nuen
bueno, filmak funtzionatzea. Eta behar bada, galdetuko diozu ez bureri, nola, pasatzen dugun gure denbora, nola bukatzen da, zer ematen dio zentzua denbora horri, zer da baliotsuena bertan, behar bada, gaileta batzuk jatea izan leiteke momentu horretan gauzarik baliotsuena. Eta espero dut film honetan ere hori dena nahastuko duzuela, horiek guztiak ikusiko dituzuela. Bai, eta idazketa fase horretan dagoen hori, gero, zinemaren mundura ere eraman behar da, eta irudien bidez eman. Nola itzuli zenuen gidoia irudietara? Andrew Garfield eta Florence Pughi galdetu beharko diezu. Eurek jarri zutelako bertan bihotza, eta horri jarraitu genion. Nik, nolabait barrutik kanporako enfoke bat egin nuen, kanpotik ezer inposatu edo eraiki beharrean. Oso lan talde bikaina izan dugu, oso ondo lan egin dugu, Alice bera ere produkzio diseinatzaile bikaina da, eta, saiatu ginen eszena horiek ikusi eta beren adierazpide osoa agertzen. Hor egia da, tonu nahasketak daudela, eta baita lokazio edo leku ezberdinak ere, eta batzuk oinarrizkoak izan ohi dira. Leku asko, ingurune asko, ez dira behar bada oso glamurosoak, izan daiteke gasolindegi bat, izan daiteke ospitale bat, pasillo bat, hau da, korridore bat, egunero igarratzen ditugun lekuak izan daitezke, eta ez dugu denbora ematen hortik, atik bera joateko bakarrik erabiltzen ditugu. Eta hor, badaude beste leku hotzago batzuk, baina hor pertsonalizazio bat ere ematen da, edo pertsonalizazio horren falta, eta gero kontrastea ere badago, badira bi etxe, hau da, bikote honek sortzen duen etxea bera, eta ikusiko dugu Tobias eta Almut elkarrekin ikusten ditugunean, hori amaitu gabeko zerbait dela, behar bada, berak Almutek oraindik ez ditu, bere maletak desegin, eta, gero gilara joaten dira, eta horiek ere, badirudilako gauzak aldi baterako direla momentu batzuetan, baina gero oso bizitza ederra sortzen dute elkarrekin. Eta hor kontraste horiek bilatu ditugu. Eta bertan, batzuetan hotztasun hori ere agertu nahi izan dut, baina umorea erabiliz. Eta batzuetan, ikusten da, nola borrokatu egin behar duten, esate baterako, ospitalera garaiz iristeko, behar badu ospitalera da, baina, hor, guk norabide horiek hartu ditugu, iparrorratz hori erabili dugu, eta saiatu gara ingurune bat sortzen, ahalik eta aktore lan benetako eta zintzoena erabiliz, horiek eman dietelako argi lan honi. Aipatu duzu eraberean interpretazio lan hori, ezta? Eta zuretzat, pertsona baten momentu vital garrantzitsu horiek igarratza egia da filmean oso denbora laburra dela, baina lan horretan ikerketa egin beharko da, eta pertsonaia horien momentu vital horiek ere aztertu beharko dira. Nola landu duzue hori? Yeah, the time. Oh, I see. Sorry. This kind of, it wasn't you, it wasn't. Okay, yeah, thank you. The technical failure. Markatu arazo teknikoak, baina, uste dut oso ondo idatzitako filma izan dela, hasteko, eta iruditzen zait, bi pertsonaiak oso ondo idatzita zeudela, oso modu espezifikoan, eta bai Florencek, bai nik oso bide horri argia genuela. Baina era berean, espazio ere utzi digu espontaneoak izateko, eta badirudi magia truku badagoela, oso zehatza delako idazketa bera,
Baina era berean, eta lehen ere aipatu du, Nikek hor irudimena erabili duela, eta irudimenak aktoreari guri ere baliabide asko eskaintzen dizkigu. Irudimen hori erabiltzen dugu hori adierazteko eta eskeletora eramateko, pertsonaia horiek sortzeko aukera eskaintzen digu aktore hoien interpretazio horiek hor dauden argala horiek bete eta guk ematen digu ezurma bitzen ditugu pertsonaia horiek eta guk eskaintzen diegu gure gogoa, gure bihotza. Idazketa bera ere oso ona izan da hori ahalbidetu duelako. Eta gainera hasieran, asko eztabaidatzen genuen, Tobias pertsonaien inguruan, eta hor zeuden gauza batzuk oso zirraragarriak zirenak guretzat, eta bereziki Tobias bera ere nolabait maskulinitate oso ezberdineko gizon bat zen, beste gidaritza mota bat eramaten zuen, eta berak konfidantza hori bere isiltasunean mantentzen zuen, eta ez zuen inolako alfa gizona izan beharrik, inor zanpandu beharrik, berak bere apaltasun horretan egiten zuen aurrera, baina bazuen indarra era berean, eta hor, badago momentu bat hori ondo ikusten dena, ostiko bat ematen zaio, txakur bati, eta hori ikusiko duzu nork ematen duen ostikoa. Baina berez jatorrizko gidoian, beste norbaiten esku zegoen, baina momentu horretan nik erabaki nuen nik eman behar dut. Hau da, momentua, eta hor badirudi, hor ere ikusten da, batzutan ikusten dugu, nola hartzamek sarritan indarra izaten duten autoak altxatzeko ere beren kumeak babesteko, eta iruditzen zait horrekin, sentimentu horiekin jolastea oso interesgarria izan dela. Izan ere, Tobias bera oso mutil sentikorra, goxoa, adeitsua da, batez ere hasieran. Hasiera horretan, hor berak uste du nolabait bizitzak saritu egingo duela bide horri jarraituta, baina gero ezagutzen du beste pertsonaia, emakume zoragarri hori, Florenzen pertsonaia hori, Almut, eta hor ikusten du nola, berak ere arriskuak hartu behar dituela, bizitza bizi ahal izateko, bizitza bere osotasunean bizitzeko, bere bihotzari jarraitzeko hor arriskuari aurre egin behar zaio, adoretsu jokatu behar da, eta horrek beldurra ematen dio, noski, baina azkenean horrek eramaten du pertsonai hori bizitzara, hori da bizitzeko arrazoia, eta Jonek lortzen du inguru bat sortzea non aktoreek senti dezakegun zer den eszena bakoitza, nola ikusi take bakoitza, nola aurre egin dena, eta niretzat oso divertigarria izan da, nola gizon hori oso goxoa, oso sentikorra dena, horrek erakustea berak ere hortzak atera ditzakela momentu batean, izan daitekela basatiagoa, izan daitekela gogorragoa, eta hor muga hori zeharkatzeko gaitasun hori duela, eta espektro guztiak bere gain hartu. Eta iruditzen zait bizitzan nolabait, sarretan anabasa baten erdean gaude denean, bizitzak zapuzten gaituenean, guk agertzen ditugu beste aspektu batzuk behar bada hor zeudela ez genekienik ere, eta bera ere harritu egiten da, bere jokabide horrekin sarritan, baina oso divertigarria izan da hau, aktore hau, edo protagonista hau izatea, izan ere hori ateratzen du bakarrik behar duenean, arazoak dituenean, eta sarritan gure bizitzan arazoak ekiditzen saiatzen gara gehiengoan, baina iruditzen zait hor lortu dugula arazoiei aurre. Bai, Florence ez dago hemen, baina gaur egun asko hitz egiten dugu personaia femenino ongi idatzi buruz, eta xehetasun gehiago duten pertsonaiei buruz, behar bada pertsonaia konplexuagoa buruz, eta lehen hitzordua dutenean, adibidez ikusten dut hor rol aldaketa moduko bat ikusi dugu, ezta? Adibidez horrelako filmetan ikusi izan ditugu, nahiko xehetasun txikia dira, baina oso adierazgarriak, osotasunean, eta nik uste dut hori filmeak oso ongi erakusten duela. Denboraren kontua, hau da, temporaltasunekin jolaste hori.
zenbat idatzi da film honi buruz muntaketan, edo film honetatik ze parte idatzi da muntaketan, material osoa zenutenean, eta zenbat aldatu da filma hasieratik konparatuta, hau da, gero ikusita muntaketaren ondoren nola gelditu den. The structure of Filmaren egitura aldatu zen. Hau da, idazten denaren esentzia hori, 3 sekuentziaten zegoen, ez zegoen behar bezala ordenatuta hasiera eta bukaera, eta horren beste zor, buelta bat eman genion, behin eta berriz bukaerara arte. Eta beraz, ordena nahiko desberdina da, batez ere hasieran eta gero bukaera aldekoa ere bai. Eta hori da, edizioaren ondoren geratu zaiguna. Eta mosaiko bat egitea da azkenean, egiten duguna zatiak hartu, eta egiten duguna da zati horiek ikusi nolakoak diren, zer nolako argia duten, ikusten dugu zati batek zer esaten duen, zati batek aurrekoari eta ondorengoari buruz zer esaten duen, denbora asko behar izan genuen dena bat egiteko. Eta hori azkenean bukaerara iritsi zen prozesu hori, eta azkenean bukaera bat eman behar izan genion, nola edo ala, eta bestela galdu egingo ginen, eta oso komplikatua zen, honi bukaera bat ematea. Eta hasi ginen, hasierari bueltak ematen, bukaeran ginenean, eta esaten genuen beste egun batez errodatuko genuela materiala lortzeko, eta hor... and that was very... Eta interesgarria izan zen zer gertatu zen horrekin, izan ere Londonen eta New Yorken egin genituen test batzuk setinak probatzeko, eta ikusi genuen, oso interesgarria izan zen, ikusi genuen hortxe zegoela kontua, hau da, gehiago rodatu behar genuela, rodatzeko beharra genuela, eta gehiago errodatu genuen azkenean, eta horri esker asko xehetasun gehiago lortu genuen, Andrew eta Florencen arteko riburuz askoz gehiago errodatu genuen, eta xehetasun gehiago eskuratu genituen, eta freskura eman genion denari. Eta gainera, horrez aparte, idatzi zenari dagokinez, ez zegoen gehiago idatzi, prozesu hortan. Egin genuen, prozesatu genuen, idatzi genuen, ora. Eta gero moztu, beste forma bat eman, forma bilatu, ordenatu, oreka bilatu, hori dena ere egin behar izan genuen, gerora noski, eta hor forma osoa eman genion. Izan ere hor umorea zegoen, divertimendua, poza, tristura, eta hori dena eraman behar genion audientziari, eta horren bestez, behar bada, aipatzen dugunean egitura komplikatua, behar bada, kontuan behar dugu guk film honetan keinu oso ireki bat egin nahi digula publikoari, lehen 10 minutuetan gauzak azaldu nahi ditugu, publikoari kontatu, eta gero guk saiatu nahi izan dugu adierazten pertsonaia horien barnean harreman oso aberats bat zegoela. Horixe da audientziari nolabait helarazten saiatu garena. Ez dakit galderarik badagoen, bai badago nomait galderaren bat. Hor goi aldetik hasiko gara eta jaisten joango gara. So, hello, good morning. Aixo, egunon. Ni dolu prozesu batean nago, trailerra ikusita bakarrik asko negar egin dut. Jakin nahiko nuke, zein Andrewrentzat emozionalki zer nolakoa izan zen. Ez bakarrik Andrewrentzat, filmean lan egin zuten guztientzat ere bai, amaieran batez ere azken emaitza horretan, ez da? Emozionalki zer ekarri zuen denontzat filmean parte hartzeak. Eskerrik asko galderarengatik, espero dut babesa izango duzula, gertatzen zaizula ere, eta babesari buruzari naizela nik sentitzen dut.
ni doluaren erdigunean egon naizela eta hor nire maitatzen ditudanak hor eduki ditudala nirekin. Eta ez bakarrik, nik hori nire dolua naturarekiko ere sentitzen dut, artetik ere sentitzen dut, jendearen sormena, literatura, musika, eskultura, margolaritza, eta denak esku bat botatzen dizu, denboran eta espazioan zehar, eta esaten dizu, ni ere hor nago, hor ondoan naukazu, eta ez zaude bakarrik. Horiek denak hori egiten dute. Eta iruditzen zaitu hori dela, gizakiek dugun gauzarik ederrenetako bat, batak bestearen alde egiten dugun hori. Eta prozesu hau niretzat etzen izan erronka bat berez oso tiranik eskuzabala izan behar banu bezala. Hor zer egiten du eskultore batek doluan dagoenean, olerkilari batek dolua pasatzen ari denean, zer egiten dute bustina atera moldetik edo olerkiz bete orrialde bat, zer egiten dute forma eman, forma bere arimak momentu oro hartzen duen forma hori nolabait sortu eraikitzen dute eta horrela erantzuna egiten diote munduari bizian zer gertatzen den, horri erantzuna ematen diote, erantzun bat adieraziz, eta horrela sendatzen dute beren burua eta beren audientzia, eta horrela dauden besteak ere sendatzen dituzten niretzat, oso sendagarria izan zen, lagundu egin zidan sendatzen, hau da, niri lagundu zidan, honek hurbil egoten nire doluaren egiaren gandik, egira hurbiltzen, nire gurarietara hurbiltzen, nire pozetara hurbiltzen lagundu zidan, eta sendatze zoragarri eder bat izan zen, eta tristura bukatua zegoen, nik ezin izan nuen, tamalez nire dolu hori margotu edo molde batekin forma eman, baina beste persona batuekin batera kolaborazio bat egin nuen, dolu hori nolabait atera, eta horrela gauza zoragarri bat sortu genuen, sendatze zoragarri hori izan nuen niretzat. Nik uste dut lankideekin lan egitea bera oso interesgarria dela. Zauden tokian zaudela ere, zure alderdi emozional horretan. Eta hori da puntu emozional nagusia. Eta egiten duzula ere. Eta filma egitea benetan gauza egiazkoa zen. Eta pozez betetako prozesu bat izan zen. Baina setinean, une jakin batean, Jon, adibidez, argazkilaritzako zuzendaria, negarrez, egon zen behin baino gehiagotan, ikusten zituen aktoreak lan egiten, eta ez du, inporta zenbat aldiz ikusten duzun iztena hori, beti mugitzen zaitu, beti unkitu egiten zaitu. Eta benetan hor sortu zen lana, oso aktuazio lan ederra izan zen, eta beste profesionalen lana ere ederra izan zen, hori dena biltzea, benetan pieza baten hori dena bildu eta ateratzea, benetan horrek ongi funtzionatzen badu edo ez, baina horrek ukitu egiten du jendea, unkitu, eta behar bada horrek, behar bada estena batzuk tristeak dira, eta pasatu egiten dituzu, hortik zeharkatu egin behar duzu, eta beste aldera iritsi, nolabait izateko, eta hori da, gauza bat aipatzen genuenean, hor badago aipu bat, esan izan da, gauza guztietan badagoela galera bat, eta hori dela gauzaen magia neurri batean. Eta adibidez zer izan da, hor gogorrena, 6 hilabetetan zehar edizio lanak egitea, ez naiz, horren beste konekiarekin egon inoiz, hori izan da benetan gogorra izan dana. Eta batzuetan, benetan negarrez aritu gara, izan ere, emozioz beteta ez egotea, etengabe hori sentitzea oso gogorra da. Eta horrelako lanak ere badute beren pisua eta nekea. Eta horrelako izan da, bizipen hau. Tira, niretzat, harrigarriena izan da, idazten nagoenean bakarrik nagoela, ez da? Eta ni naiz idazle bat, ez nago gauzen gainean, ez ditut ikusten kanpoko gauza batzu bezala personaiak, ez, ni beraien barruan bezala nago, nirekin daude, eta beraz, nik personaiak ez badaude ondo, ni ere horrela gote naiz, hori bitxia da, baina horrela da, eta
dolua izan nuen, eta bai, nik sentitzen dut, zuk sentitzen duzun horretan, katarsi bat gertatzen da, nire kasuan benetan, niretzan dena dela, hori errodatzera joaten naizenean, hori gauza zoragarri bat bihurtzen da. Izan ere, ikusten dugu Florence eta Andrewk zer nolako lana egiten duten, sartzen dira etxe batean, eta daude munduaren beste aldean momentu horretan. Eta ikusten dudana da, lehen teika, adibidez, lan horretan, eta batetik oso unkituta nengoen, estenaren edukia ikusitaren freskotasuna, benetan esperimentatu egiten duzu berriro besteen bitartez, setean dauden besteen bitartez, baina bat talde eta galderari bueltatuz, hau da, Andrew nola prestatu zen, eta nola nabigatu zuen hor, oso pozgarria zen, privilegio bat zen, bi persona hauek ikustea horren ondo prestatuta zeudenak, hain ondo lan egiten zutenak, ezin nuen sinistu zein zorteduna nintzen, eta beraz oso unkituta egon nintzen horregatik. Eta lehen zirriborroa idatzi eta urte batzuetara zen, eta hori bitxia da, zu bakarri zaude, negar pixkat egiten duzu, pijama zaude, eserita etxean, eta gero bapatean, handi denbora batera, personaiak bizidun bihurtzen dira, oso unkigarria. Good morning. Thank you for being here. Eskerrik asko gurekin egoteagatik eta egun on. Nire galdera hauxe da. Lantalde osoarentzat batez ere, nola prestatzen dituzue Florence eta Andrew parte hauek, papel hauek, iruditzen zaitu oso zaila dela talde osoarentzat. Estena oso indartsuak, eztabaidak, tristura, ensaio asko egiten zenituen Nickekin eta Johnekin, hemen ensaioetan zuekin egoten ziren, edo behar bada, bestelako zerbait zen, hau da, espontaneoak zineten setean, edo hori zen aurretik egindako lan oso baten emaitza, edo zuen bikotearen kasuan nola lortzen zenuten hau. Bai, kaixo, eskerrik asko. Tabernan lan egiten genuen, nagusiki tabernan. We had a lovely chat. And Bai, hizketan aritzen ginen, baina galdera ona da. Bai, ez dut betaurrekorik, baina ikuste zaitut nola bai, tira. Galdera hau egin izan digute. Askotan, eta hainbat modutan, iruditzen zait azken batean beti gauza bera galdetzen dizkigutela, hau da, kimikari buruz ari gara hemen, ez da? Eta nola sortu dezakezun zerbait intimoa, eta zaurgarria beste aktore batekin batera. Eta bai, horri buruz asko galdetu diote Florentziri bai, niri bai, beldurgarria zen hasieran, ez genuen elkar ezagutu ginen, kastinean, eta tira hor hitzein genuen, Zoom bidez, gero aurrez aurre elkartu ginen, Oskarretarako sarietan eta ikusi ginen, eta gero festetan, jaietan ikusia ginen genuen elkar, eta ikusi genuen, nolakoa ginen elkarrekiko, baina bietako inork ez zuen oraindik gidoia irakurri, ez genekien zer egingo genuen, ez genien horren beldurgarri izango zen, edo metaforikoki horren gogorra, edo emozionalki horren gogorra izango zen zerbait, etorriko zitzaigun. Eta hori da rock izar bat ezagutzen duzunen bezala, ez dakizu, ez zure personalitateak bat egingo duten, ondo eramango zareten, eta Jonek bazuen zenak esaten zion, ez? Hau da, bikote hau ondo dago, bikote on bat da, eta ni banekien Florencek talentua zuela, eta banekien aktore onenetako badela bere belanaldian, eta hori hor zegoen, noski, baina gero, eta hau esaten dut oso prozesu motela izan zela, baina berez ez, nahiko azkar gertatu zen dena, baina sentitu nuen motela baliz bezala. Eta benetan nahi nuen seguru egotea urratsez urrats joango ginela biok, eta 2 aste ensaiguak egin genituen, 2 astez, eta Jonek hori segurtatu zuen, hori edukiko genuela, eta hori bikain egon zen. Hau da, estenak irakurri genituen, hitz egin genuen, ulertzen genuela segurtatu genuen, eta horretarako denbora hori eduki genuen. Egitura behintzat ezagutu genuen beraz. Baina,
hortik aparte, hiruotako bat, hiru geunden, lau geunden gela batean, eta hitz eginen genuen, denbora hartu genuen elkarre ondo ezagutzeko. Eta gero, zorionez, hasi ginen errodatzen, eta konturatu ginen, benetan biok oso debozioz egiten genuela lana, benetako dedikazioz, eta biok bizi genuela horrela, benetan ondo prestatuta geundela biok, eta gero, sekulako revelazio izan zen hori biontzat, nik uste. Hau da, konturatu ginen, elkarrekiko oso eskuzabala ginela bata bestearekiko, eta dakizun bezala, oso doain ona da, iztena batean zaudenean, beste norbaitekin pentsatzea, nola dagoen bestea, sentitzen duzunean, nola ari den bestea, ari da zu unkitzen eta ikusten duzu zure personaiak nora joan behar duen, orduan ahaztu dezakezu kamera bat hor dagoela, eta hor azten dira bi arima une horretako misterioan bat egiten, eta hori ulertu nuen 3. egunean, eta hor sakondu egin genuen, hor geroz eta gehiago, geroz eta seguruago sentitzen ginen, biok konturatzen ginen seguru geundela, eta batean esan genuen, seguru gaude, edozer gauzara egin dezakegu, edozer edozein gauzatara iritsi gaitezke bikote honen baitan, ezta? Eta hau spoilerra da, baina tira, une jakin batean, berak biluzik dago, eta nire burua dago, bere atzeko aldearen justu parean, eta oso gauza naturala zen une hartan, hau da, biontzat hori egiten egotea, hori errodatzen egotea, eta benetan izugarrizko privilegioa da posizio hortan egotea. Eta gainera, konfiantza jasotzea posizio hortan egoteko eta esatea, lasai egon. Eta nik hor pentsatzen nuen benetan, horixe, lasai altzaude, hauxe alda behar duzuna, ez da? Tira, bai, hala zen, elkar errespetatu genuen, eta bagenekien bestearen mugak non zeuden, eta horrek izugarrizko askatasuna eman zigun. Benetan, bestearen mugak errespetatzen dituzunean, hor sortzen da askatasuna, oso gauza ederra da. Eta hau, Florenzi esker izan zen, eta harentzat eta niretzat oso garrantzitsua izan zen, Jonek sortu zuen set horretan denok seguru sentitzen ginela, biluzteko eta horrelako egoeretan egoteko. Bai, hemen sena aipatu duzu, ezta? Baina sen horrek informazio bat zuen atzetik, eta hor gainera lan handi bat egin zen horren aurretik. I'd never met her, but I'd seen her work, and you just get a feeling. Beraz, hor badago nolabait sentimen bat, esaten duzu, aktore horrek serio lan egingo du, eta ondo aukeratuta egon behar dira, beren rolak kontuan hartuta, eta hori zaila da. Eta ensaioetan egon ziren une jakin batzuk, une horietan batzuetan gertatzen zen, une horiek oso lasaiak zirela, lasai zeuden denok, eta hor lortzen zuten, zuzenean elkarri hitz egitea, eta benetan hor hasten ziren eszenak berotzen, epeltzen, girotzen hasten zen hor seta, eta errodatzen hasi ginenean, niretzako gauza garrantzitsuena izan zen, biok oso serio hartu zutela lana, garaiz iristen ziren, profesionalak ziren, hau da, eszena errodatzen hasten zarenean, biak nahi dute eszenaren barruan egon, eszenaren atzean egon, eta goze hori dute, behar hori dute, eta 3 take edo egiten genituen, eta esaten zidaten, nahi duzu beste take bat egitea, adibidez, eta bai, aukera hori beti ematen zuten, beti ambizioa, sormena, interesa, jarrera, ez? Hori dena eskaintzen zuten, eta hori dena estena errodatzeko orduan edukitzea, horrek sortzen du errodatzeko behar den kimika. Eta benetan oso gauza ederra zen ikustea. Bi aktore elkarri konfiantza ematen, eta gainera divertitzen. Benetan egoera batzuk oso tristeak ziren eszenetan, eta ikusten genuen, behar bada egoera horren erdi-erdian, batzuetan txiste bat esateko gai zirenak, eta benetan artisten lana ikustea zen, benetan zoragarria. Fine, thank you, John. And I think
Eskerrik asko zure hitzengatik. Eta, bueno, seguru nago, hemen aretoan ere egongo direla beste aktore batzuk, eta segurunik zuek ere sentitu duzuela honelakorik. Izan ere, ez dakit hau madarikazio baten edo doain baten, baina guk nolabait proiektu batean sartzen garenean, sakontzen dugunean, guk, ja trena martxan dagoenean, proiektua aurrera doenean, orduan, niretzat hilala biziko proiektua izaten da. Beste ezer, baino askoz garrantzitsuagoa. Eta orduan zerbaitek gaina hartzen du, beste espiritu batekin egiten dugu lan, eta badirudi norbaitek gidaretzen gaituela, espiritua dagoela aretoan, eta ari jarraika lan egin behar dugula. Eta batzutan esaten da, ez, divinoa den edo jainkotiarra den horren bilaketa hori, ez? Eta nik, normalean, lanean ari ez naizenean ez dut nabaritzen hori, baina behin lanean sartuta badirudi hor inoiz ez dela nahikoa, horren atzetik jo behar dudala. Eta iruditzen zait hor nolabait zerbaitek hartzen gaituela, eta ez duela ezer askatzen dena heltzen du, eta oso animalia basati gozetu baten modukoa da, dena nahi du, berak hartzen du, gainak hartzen du, eta gainera garrantzia ematen dio, berentzat garrantzitsutzat jotzen dugu, eta askotan etzaigu gustatzen esatea, ez? Behar bada artea bera ere izan daitekela sendagai bat, baina medikuntza den bezala askotan arteak zinemak ere sendatu egin dezake, eta kultura baten ongizatea ere, bertako balioak ere, artea baliozkotzen duten neurrikoak dira. Eta iruditzen zait horregatik zinemagintza, arteak, antzerkiak, nire bizitza salbatu du behin eta berriro gainera, horregatik sarritan, momentu horretan, eszena horretan, nik ez dauka kontrol hori, baina badirudi norbaitek heltzen didala eta ez da, eta nik ere heltzen diot momentuari eta ez dut askatzen, benetan norbaitek botatzen hauen arte. Hori sentitzen dugu, askotan aktoreak eta iruditzen zait, bi aktoreak eta zuzendariak ere sentimentu hori izan dugula, pasio hori. Una pregunta. Azken galdera bat egiteko denbora daukagu. Pues ahí, esa chica de ahí. Hi. My question is... Kaixo, nik niki zuzentzen diot galdera, baina edo norke erantzun dezakezen. Ni neu ere idazlea naiz, eta iruditzen zait, besteena baino lehenagotik hasten dela idazle baten ibilbide hori, gero gehitzen dira gainerakoak. Eta horregatik, eta ikusirik historia bera ere zein delikatua den, historia bera oso pertsonala izaten da, eta jakin nahi nuke nola aldatu diren zure emozioiek denborak aurrera egin ahala, zure gidoia besteen eskuetara iritsi denean, eta bilbide horrek aurrera egin dunean, zure emozioak behar bada denboran zehar aldatu egin dira, eta ibilbide horretan, behar bada handitu egin dira, eta norbaitekin partekatu dituzu, edota baztertu egin dituzu emozio batzuk, ezakit bertako xalutasun, edo zerbait delikatua, elurrezko bola delikatu bat bailitzan. Oso galdera ona. Kasu honetan, badakigu, ametsezko bide bat izan da, banekien gero hau entregatuko genuela, banekin Joni entregatuko niola filma, eta sarritan lan egin dugu, eta nik banekien Joni eman behar niola, banekila berarentzako zela material hau beren beregi, izan ere berak ere asko maite du aktore lana, eta badakit bestetik ere Florenziak ere lan bikaina egingo lukela, berak duten pasio horrengatik, bai. Eta, nik behar bada haiekin bizpahiru egunetan egin nuen lan, filmaketan, eta ikusi nuen Andreuren prozesua, bera, eta ikusten nuen, gidoia bera ere, notaketaz beteta zegoela, dena idatziz bete zuen, eta nire ikuspuntutik,
hori da nahi duzuna, nik hori nahi izaten dut behintzat. Benetan nahi dut bere ganatzea gidoi hori. Gidoi hori hartu eta, bueno, guretzako esanguratsua den zerbait egitera izan ere, bueno, hor bere gogoa jartzen dute eta gero, gogo ezberdin horiek batzen dira, produkzio momentu horretan bakoitzak bere burua gehitzen du, hainbeste egiten dute bertan lan, eta hor nolabait atentzioz lan egiten dute, eta behar bada, hainbeste zaintzen ez denean, horrek atzera egin dizaguge, baina etzen hori izan kasua. Kasu honetan, netzako ez sinestekoa zen, baina ikusi nuen hori gertatzen ari zela. Eta Andriuk ere aipatu du, txakurraren eszena hori, eta It through his character's point of view, but he was kind of eta hor, momentu horretan narratiba osoa hartu behar da kontuan. Florence Pugh'en pertsonaia bera ere hortzegoen, eta hor ikusi behartzen ukiten nola saiatu zen bestearen jana. Eta momentu horretan ere, eszena horiek ere hor daude. Niretzat, atsegin handia izan da hori ikustea, eta baina, ala eta guztiz ere benetan zorioneko sentitzen ez ondo funtzionatu delako. Creo que nos quedaríamos aquí mucho tiempo. We could be here like for a long time, but we have to wrap. Denbora luzez egon gintezke hemen, baina, biltzeko momentua da. Eskerrik asko zuei. Is this on? No.